eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoikoz, zure graziak jauna, ez gaitzala inoiz ere utzi, baizik eta egin gaitzala zure sartuntzari zintzo, eta eman dezaigula beti zure laguntza, zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jaiko tarregi bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Erregeen liburutik, egun haietan Naaman, Siriako erregearen udalburua, itzal handiko eta begiko zen bere nagusiarentzat. Haren bitartez, eman baizion jaunak garaipena Siriari, baina gizon indartsu hau legen arduna zen. Behin batean, erasoaldi bat egitera joan ziren Siriar batzuk, neskatxa bat eraman zuten katibu Israelik eta Naamanen emaztearen neskame gelditu zen. Honek etxeko andreari esan zion, nire nagusia, Samarian dagoen profetarengana joango balitz, sendatuko liokearek legenarra. Joan zen Naaman bere nagusiarengana eta berri eman zion esanez. Hau esan dit Israelgo neskatxak, eta Siriako erregeak esan zion, zoaz, emango dizut eskutitz bat Israelgo erregearentzat. Atera zen Naaman, zilarrezko 10 talentu, urrezko 6.000 diru eta 10 jantzialdi berekin hartuta. Eman zion Israelgo erregeari eskutitza eta honela zioen. Eskutitza hartzean, jakin ezazu Naaman nire morroia bidaltzen dizudala legenarretik senda dezazun. Israelgo erregeak eskutitza irakurtzean urratu zituen bere jantziak eta esan, jainkoren bat oten ez ni bizia kendu edo eman ahal izateko. Gizon legenardun bat biali baitit senda dezadan inundik ere aitzaki bila dabil nire aurka. Jakin zuen jangoikoaren gizon Eliseok, Israelgo erregeak jantziak urratu zituela eta albiste hau biali zion. Zer dela eta urratu dituzu zure jantziak, datorrela nigana gizon hori, eta jakingo du badela profeta Israelen. Etorri zen beraz Naaman, bere zaldi, gurdi eta guzti, eta Eliseoren etxe aurrean gelditu zen. Eliseok albistari bat bidali zion, zoaz eta harritzazu 7 bustialdi Jordan ibaian, eta garbi geldituko da zure haragin hori. Naaman bazikoan marmarka haserre bizian, nik uste nuen bera aterako zitzaidala, eta zutik jaunari bere jangoikoari otsegingo ziola, eta lehen tokia bere esku zukitu eta sendatuko ninduela. Damaskoko Abana eta Farfar ibaiak ez ote dira Israelgo ur guztiak baino hobeak. Ez alminteken ni haietan busti eta garbi gelditu. Itzuli zen eta bazikoan haserre bizian, baina bere morroiek hurbilduta esan zioten, aita, profetak gauza zain bat agindu balizu ere ez alzenuen egingo. Zenbat ez gehiago, busti zaitez eta garbituko zera, esan dizunezkero. Jaitsi zen eta 7 bider murgildu zen Jordanen, jangoikoaren gizonak esan bezala, eta haurtxo batena bezain garbi gelditu zenaren haragia. Itzuli zen berriro bere lagun taldearekin jangoikoaren gizonarengana, eta aurkeztuta honela esan zion. Orain badakit, ez dela munduan Israelgo jangoikoa besterik, jaunak esana.
Erantzun salmoa, nere gogoa jainko bizia zegarri da. Nere gogoa jainko bizia zegarri. Basantza iturrien irrika bezala, hala daukat jainko gogo irrika zugana. Nere gogoa jainko bizia zegarri da. Nere gogoa jainkoaz, jainko bizia zegarri da. Noiz noake jainkoaren aurpegia ikustera. Nere gogoa jainko biziaz egarri da. Jauna, zuekin, Jesukristoren ebangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek Nazaretera etorri zenean, honela esan zion jendeari sinagogan. Haranik egia esan, ez da profetarik bere herrian ondo ikusia denik. Egiaz esaten dizuet, bazen emakume alargunik asko Eliasen egunetan, 3 urte eta 6 hilabete zerua itxita egonik, lurralde guztian gosete gorria izan zenean, baina ez zitzaion haietako inori bidali Elias, Sidonen dagoen Sareptako emakume alargunari besterik. Eta bazen legen argunik asko Israelen Eliseo profetaren egunetan, baina ez zen haietako inor sendatu Siriako Naaman besterik. Hauek entzunda, haserre biziak hartu zituen sinagogan zeuden guztiak, eta jeikirik herritik kanpora atearen zuten, eta herria eraikita zegoen mendiko amildegira eraman, handik bera botatzeko asmotan. Bera ordea, haien erditik igaro eta bere bidetik joan zen, jaunak esana. Jesusi askotan esaten zitzaiona edo leporatzen zitzaion delitua izaten zen Moisesen legea ez zuela errespetatzen edo itun zaharraren kontra jangoikoak Moisesi eta lehenengo gurasoi esandakoa ez zuela konplitzen. Baina Jesusek bere ezaguera askoz ez ere sakonagoan beti demostratzen zien oker zegintzala. Bera ez zela Moisesen legea kentzera etorri, Moisesen legeari osotasuna ematera baizik. Eta berak esaten zuena ez zela Moisesen legearen kontrakoa, baizik eta nolabait lege hori modu sakonagoan, garatuagoan erakusten zuela. Eta haiek, egia da, danetako jendearen gozala bere entzulen artean, batzuk akaso ez zuten egiten ditugu, beste batzuk txundituta, harrituta gelditzen ziren Jesusen jakinduriarekin, eta bere jarraitzaile izateko gogo bizia aurkitzen zuten bihotzean, eta beste batzuk ordea bere etsaiak, bere kontra zeudenak entzuten zutelarik Jesusek zioena askozaz ere koherenteagoa zela, ordu haserre bizian jartzen ziren eta saiatzen ziren bera hiltzen, bera hil nahiean zebiltzen. Gaurko ebangelioan ikusi dugu nola eraman zuten amildegi batera goitik bera botatzeko asmotan, eta hori egiteko pertsona oso haserre egin behar da. Haserre bizian, sutan, eta hala zeuden, hain zuzen ere, haiek halako interpretazio istua eginez, jangoikoaren salvazioa bakar-bakarrak Israelgo herriarentzako zela erakusten baitzuten, eta arrotz guztiak alde batera utzita. Eta oso urrutira joan gabe ere, judutarrek, samariarrak ez zituzten saludatzen ere. Eta Jesusek erabat kontrako erakusten zuen. Denak berdinak gerala, denak senide gerala, denak maite dituela jangoikoak, denak nolabait ere jangoikoaren seme alabak geralako. Eta gaurko ebangelioan entzun dugu Jesusek ze bi ejemplu jartzen dituen itun zaharrekoak, garai hartako fariseak gehienek eta idazlariek eta esaten zutena erabat edo harri erabat kontra egiten ziotenak.
Hain zuzen ere, Sareptako emakumeari Eliasek egindako gidaria eta emakume hura ez zen Israelarra. Eta lehen irakurgaian entzun egun Naaman Siriako generalari Eliseok egindakoa. Hain zuzen ere, Naaman ere ez zen Israelarra, baina hangoikoak sendatu nahi izan zuen. Jesusek erakutsi nahi die, itun zaharrean ere agertzen dela hori, hangoikoak denak gaute dituela. Ez dituela halako bere hizkuntzak egiten, atzerritarra, kanpotarra diferentea dena berdin maitatu beharra dagoela. Hori denak esaten dizkie Jesusek, baina ohartu zirelarik arrazoi zuela, hitzaren bidez ezin ziotela aurre egin Jesusi, berak liburu santuak hobeki ezagutzen zituelako, ordu saiatu ziren hiltzen. Azkenerako lortuko zuten, baina aspaldi zebiltzan bere atzetik hil nahian. Eta lehenen irakurgaian entzun dugu zuzen ere, bigarren ejemplu hori Jesus jartzen duena, oso politia, nola Naaman Siriako general handi horrek hasieran bere arrokeri hartan, bere sogarbi hartan, ez zuen kumplitu nahi izan Eliseok eskatzen ziona, baina bere morroiek halako kontseju praktikoa, pragmatikoa eman zioten. Zer gauza eskatu izan da dizu zaila, kumplituko zinun. Gauza oso erresa eskatu dizu, ez dezu deus edatzen. Ez da zea sendatzen, baina hausikiera intzazu bazka ere. Eta humiltasun hori egin eta jangoikoak sendatu egin zuen. Eskatzen dugu bada, Jesusi, guk bere hitza beti onartu dezagula, guk pertsona guztiak beti senide bezala ikus ditzagula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Gaurkoan, emakume langile egunean, emakume guztien alde eskatuko dugu, emakume langileak beti eskubide berberak eta izan ditzaten lanean, bizitzan toki guztietan eskadezakegu jaurari. Eta gure hildakoen alde baita ere eskatuko dugu, eta gaurko meza honetan bereziki kontutan hartuko ditugu Juanito Lasarte, Inasi Etxezarreta, Justa Etxezarreta, Jose Ignacio Azpiroz, Peio Sagastierza, Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin, eta Tiraku Ustaroz familiko hildakoak. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskatezakegu jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Eta horrela, bere gerina txarretik eskatuta, mundu iragankor honetaz arduratu zen, betikoari
eskerra emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok tatik. Hau nire odolaren kalizeta da, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire odolarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik gauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta salamenaren kaltzan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu dituzulako. Eta panik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen dugunok, Espiritu Santuak bat egin dintzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun maitasunzura Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna izeko itxaropenean joan gure esabideak eta hildako guztiak, bereziki, Juanito Lasarte, Inesi Etxezarreta, Justa Etxezarreta, Jose Ignacio Azpiroz, Elio Sagasti Beltzak, Juan Jose Maria Eugenia eta Juan Fermin, Iraku Ustarroz, Ameriko Irakoak, aritzazu zure urtegiaren argitan, errukizak ezkitu horren, guk guztio betiko bizitza iritsi ezagun, Jangoikoaren Maria Boatxoarekin, San Jose Beresenarekin, Apostolu Santuekin eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean berezitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zertetan zerama, santu izan beniz zure izena, etor beniz zure errenua, egin beniz zure nahiaz zerua zizela gure ere, emailu zudorren dutako ukia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrenei barkatzen dituz ezkero, eta ez guten taldeara, baina atera gaitzazu gauna gaitzu guztietan emailu zupakeak dugutan, zure errokiari eskakerak garri bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zure hori itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain dela. Jesu Kristo gure jauna zuresna da apostoluei batean uzten dizuet, nire pakearen ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pikatuei. Eta zure gogoan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik emantaren, emaiozu pakearen jarri. Jangoikoaren bidotxa, zuten zer dezun.
izar